Iepa! Iepa, kaixo? Iepa. Barkatu, azteko, zer zan hori? Hau, alboka. Alboka? Bai. Ostra, da, zeiten zuen furgonetan jo? Etxian bestela da nazkatu izkite eta nazkarazten da zaudek. Orduan, bueno, karo, furgonetan hemen, da ateak itxita. Etxetik pixka da aparte eta... Da etxekoak eposik. Bai, seguru. Ez dizut izena galdetu, zeure izena? Ni txatarras. Txatarras? Bai. Ni zuaitz, urtaskotako. Oidek. Txatarras? Bai. Da hori? Txatarrero nauk eta kamionak lan haiten dit, txatar biltzen tailerretan daula eta 26 bat urte txatarrakin da. Eta ordutik txatarras? Bai. Izena benetan nola daukazu? Iñaki. Iñaki norbait eitzizu, Iñaki? Gertatu izan ze, kalian Iñaki ditu eta neonak ezkasu egitea. Nik orduan txatarras ditugu zeitu? Bai, lasai. Bale. Txatarras da, noizti jotzen duzu alboka? 18 urte hola. 18 urte? Ez da erraza izango hori jotzea, ezta? Gaina, berezitasun bat zaukak, bai, arnasketa. Arnasketa? Bai, arnasketa zirkularra esaten zaio gorri. Arnasketa zirkularra? Erakutsiko zeniak nola egiten den arnasketa zirkularra edo saiatu bintzat? Bueno, saiatu baituk, bai. Olimak etxea iotzea dituk eta tartetxo bat ingo igu. Bai? Ba, eskertuko nizuke. Bale. Gora? Bai, gozen. Zengo... Sí, hor lasai da. Vale. Bueno, txatarazia. Arnasketa zirkularra. Exactamente zer da? Sudurretik arnas hartu. Bai? Eta hauetik bota. Sudurretik hartu eta hauetik bota hori egunero egiten dugu? Oidek. Zer diferentzia da orduan? Zer da zirkularra? Jarraipena eman bertzaiola. Jarraipena? Bai. Zer esan nahi duzu? Sudurretik hartu hauetik bota eta segi botatzen. Segi haizea botatzen. Era bat. Osa, gelditu gabe? Oidek. Gaite itxen da, bezala, gaite itxen dek puztu zakua. Zakua, bai? Eta behar gaine estutzen jun haizea botaz eta juaz. Talbokak ere behar dago haizea momentu oro. Bai. Baina ez daukagu sakurik. Oidek. Orduan, sakua zein da? Zakua hau. Hau eta masaiak. Sabela eta masaiak? Bai. Eta nola, adibidez, holan ikusi daiteke? Bai. Momentu guztien zenuzkan masaiak puztuta. Oidek. Eta ari zinean, arnasa hartzen eta botatzen momentu oro. Sudurretik eta botaz momentu oro. Hori da orduan arnasketa zirkularra. Bai. Eta nola ingenezeke iniziazio bat niretzat edo la pixkat azteko? Nik kostatzitzaiaken, baina, bueno, saiatuko aituk, zerbait egiten. Hau da, ura. Bai, ura, bai. Eta hau? Hoi, kainaberak. Pajita baten estilora esango genezak, ez da? Oidek, bai. Azera iaiz. Haua busti pixkat. Ez mote, oizte gehateko. Hau putziteko, ikasten joateko, deka. Putze egiteko? Hau itxendek sartu hemen. Bai. Kainabera. Guzti alditxuko lobuak nolatatzean. Bai, burbujak ikusten dira. Hoi saiatu erdek. Olakoak atatzen. Ean ez, inberdek, bota, sudurretik hartu eta bota. Polikintxo gabe. Arno sartu urdek, Burbujak ata ditut. Baina, orduan? Itxore, bai, arno sartu hartu urdek. Zein behar dut, arnaz hartu? Aldi berian arnaz hartzen, humerdek bestela itxen guaiz. Aldi berian arnaz hartu? Bai. Nola iten duzuzuk, aber, esplikatu mesedez? Ojo? Baina arnaz hartzen ere ari da. Momentu berean. Arnaza bota eta hartu. Eta masaiak beteta, denpora guztian. Hola, itxu berdek erabat. Eta hola egun zaitezke zema denpora? Nik normalian, 3-5 minutu pieza zema mojotzen duen, kale jiran goazenean, igual 5 minutu, 8 minutu, 10. Ostra, probatuko dut berri da? Bai. A ber. Hau bete? Puztu? Baina segi da, hau ustu zaik. Puztu toki berdek. Hau itxingo, baina, Ba, ikasi dugu, Zer dan arnasketa zirkularra. Arnasa hartu eta bota jarraian. Oidek. Kantua bukatu arte.
Oidek. Ba, nekatu ere inez, Chatarras? Bai, Bai, da, ostra. Trago mat nahi deko, arna estarria bizpea lehuntzeko... Bueno, zuk hartzen baduzu? Garagardo, kergeit. Bai? Dios. Garagardoa. Nola garagardua? Hau etxien egin dakoa. Etxein indakoa? Bai. Eta nola egiten, zer gertatu da hemen? Esplikatu jaso. Ba, einik noain dela 15 egun, garagardua. Bai? Eta gero hemen, lehen da biziko hartzidura iten, hemen sartutatzeko. Ados? Eta hartzidura iteko garaian, dauzkan azukriak bihurtzen ditugu alkola. Da, honekin zeingo dugu orain? Hau, ja, botellatu, botelletan sartu. Enbotellatu? Bai. Laguntzen nahi? Launtza limeak igual bakarren matea emango, horrentzakore, Bai? porratzeko. Ostra, ba... Hasiko era? Non bizkat, azukria guan. Azukria botartzeko, azukria o estilla. Estilla... Zerbezari, azukrea edo estia? Bai, hori. Botatzen zeu, kantide txiki bat, litroko 5 gramo egola, garagardua bota, tapa jarri, eta 15 bateunez utzi leku itzal batian. Eta orduan ingo luke hemen, bigarren hartzidura. Oidek. Lehenengo hemen egin du, oidek. Bigarrena botella ingo luke. Oidek, eta karbonatatuta enguke ja garagardua, kasa eukiko likek. Botako diot azukrea? Bai, bota. Tubua jarri bertzeu. Eta iriki, eta eman goraino. Oidek. Teia goraino etortzen nahi ja, gehatu. Orduan kogu azukreakin. Oidek. Eta beste bat, estiekin. Oidek. Mendeko azukreakin, estiekin. Oidek, biak prest. Txapa jarri berai. Zapaldu. Eio? Hai. Hale. Listo, gora, hauan hola, sai, oidek. Listo? Eateko muntzodek, hemendik 15 egunea. Hemendik 15 egunea. Gaurko lanak egin da. Ono, hoi bilekin bagarri ez gaitu konforma, handi bat eteko dio, hoi baina handigua. Botila handia? Bai. Hau, bete behar dio. 3 litro kabitzetuk hemen, da lan gutxiko. Ba, Kauen sos, markatu. Bueno, pizkatorra alperri galdu da, baina... Ba, guztiok. Chatarras? Izenik jartzen diozu garagardu ahi, o...? Ba, hor, bazaude, oitura bazo garagarduan, ez, Frantiskaner, Paulaner... Bai? Hortikan, eta ni batian hartu niken semien izena Loitzun eta Loitzuner jarri nioken. Semien nola izena? Loitzun. Eta jarri zenion? Loitzuner. Loitzuner. Paulaner, Frantiskaner, da Loitzuner. Oidek. Ostra. Eta jarra teuken. Bai? Bai. Bueno, Chatarras, esplikazio bat merezi du honek, Bueno, jakin dezazuen Chatarrasek oparitu ziala 3 litroko botella. Baina ikusi. Utxik, arazo bate onda, eta esplikatu nahi dizuet, Chatarras, arazo bate onda. Hartu nun hau, da zuk esplikatu bezala hasi nintzen, arnazketa zirkularra egin nahian pajitakin. Baina zerbait etzian ondo esplikatu. Ze pixkanaka, arnaz hartu ez, baina hau geizten joan zan, bukatu arte. Eta orduan, zirkularra izan zan bakarra, nire burua bueltaka izan zan, zirkularra. Chatarras. Esan zenian globituak inberziela, pajitakin. Globituak inberrien, harrapaten un kriston globoa. Kriston globoa. Eta esan gizu gauza bat hori bai. Hau den eta gero, zuzen ibili berrean ibili nintzen, alboka. Eskerrik asko.